Tolosako mankomunitateak Anoeta eta Zizurkilen hondakinak biltzeko sisteman aldaketak egin ditu. Papera, kartoia eta ontzi arinen bilketarako ontzi urdinak eta horiak jarri dituzte, baina organiko eta errefuxian ez dute aldaketarik egin. Atezateko bilketa sistemarekin jarraituko dute. Merkataritza eta ostalaritzari dagokionez, errefuxia eta organikoa atezate jasoko dute, eta ontziarinak eta papera, kaleko edukiontzi hori eta urdinetan utzi beharko dituzte. Aldaketak kartoian izango dituzte. Bilketa eguna, astearte eta ostiraletan izango da atezateko bilketa sistemaren bidez. Paperana eta ontziarinena, ataitugu kalea, da hau guaindala urtebete hartutako erabaki bat da, herritarrakin buzonea da egin gendun, geho batzarra deitu gendun, eta han bildutako herritarrakin erabaki hartu zen. Da beti asmoa emaitzak hobetzeko asmotan. Da beti gaina kontutan izan da, emaitzak okerrago izango balie, pues atza berriz lehengoa voltatu beharko gendukela. Gehiengoa ja etxen sailkatzen ikasita da, orduan guain, indeuna da, azkenen erosotasun puntu bat bilatu. Dagoen plastikoa eta papera, eozin eunetan, eozin garaitan atatzeko aukera izango dute herritarrak. Jendeai galdezka, ja hasiratik gaude gu 2013an jarri gendun hau, eta 2012an hasi ginen gu auzo bilerak egiten, euskeraz eta erderaz, orduan ez da guan galdezka hasi geni, baizik eta ja garai hartan hasi ginen. Eta jarri gendunen ja, jenden gehiengoaren kontutan izan da jarri gendun. Gaur egun esan dezakegu, ja 130 bera hasitako emaitzetatik, ja 70 gora gaudela. Bueno, kritika baino gehiago, bai jendeak esateitela, ni igual optimiste egin naizela, nire baitan, esateu, 3 ustetan emaitzak hobetuko itxeu, baina, oitalden erabaki hartu gendu nola, eta batzuk ez daude hain baikor. Etzei iruditzen emaitzak hobetuko itxuni, baina gu optimista gaude alde hortatik. Eta bai, kontrako batzuk ere, guandik ere badaude, esan ez, ez, oik nahi duela lehen bezala, baina hoi ez. Hoi jendeak kontuatu behar da, hau bete behar badala. Ez dela hemen gauden batzun kapritxoa baizik eta ondo sailkatzea eta reziklatzea, bete behar, egin beharreko bat dela. Orduan jende jakin beharrauke.